eskarmentu handiko musikari batekin elkartuko gare gaur. Azken aldizalde estabil, taularen gainean, baina gitarrezkuetan daukela jarraiketan dau. YouTubeen daukeen Jagomun kanala da, horren erakusle. Etxeko gela bat bihurtu da musika estudixo edo YouTubeko biduen agertoki eta antxe indou arekin itzordua. Kaixo, Jagoz? Apa, Ondo? iso, aitziber, aspaldiko. Hoxe, eskerrik asko, txeko atia zabaltziarren. Horretik. Aspaldiko esan duzu, zeizeme, badoiez, ez da urte batzuk agertukitik kanpo. Bai, nire aldetik 2013 hasieran, inen azkeneko kontzertua, gobernostaliakin, eta niretako luzaina momentua ja gitarrak aparketako, zendatekixak aparketako, eta beste fase baten hartzeko, ez? Gobernuz aipatu dozu, baina, horre, ekonen markabe badakotzu, edo Cool Circus, ez da, eta, bestelako momentuko proiektuak. Baina esan dozu, taula gaina bukatu dala, etapa hori bukatuela zuretako, baina gitarrian tximinuakin jarraketan dozu, edo zer? Bai, egiz esan da, itxinean kompletamente. Gure nean beste bizitzako, beste gauza pilo batekin experimenta, ez? Lana dala, talia dala, azkenien talde baten, esaz eskonduta bost pertsonakin, nire askotan esatu iztie. Nire bi urte dela eskondu nintzen, eta, nire eskondu bizarela, eta zen moduz eskontza bizitza, eta komplikazio gazik, eta holan, eta nire betik esateoten gauza bada, nire honaz ez dakiz emat urte, bost pertsonakin eskonduta, cada uno de su padre y su madre. Pertsona batekin bakarrik eskonduta egotie, bakarrik pertsona batekin adostu bideo gauza guztizak, niretako askoz errazau da. Eta patxo bat eukidozu keldik, Bai. oin berriz salto indozu, eta sare sozialetara salto indozu. YouTubeen dakotzu, Jagomundeketan dan kanala, eta horre itxen dituzu askotariko bertinuak, zeituan sartuko gare, zelakoak, baina zek bultzatuta edo, ze asmorekin? Bai, izen da apurra dana pentsau barik. Ez dakiz, barneko bier bat, ez dakiz pasau da hor. Nik gustat, danoi pasau jakule pandemixan, danoi bizitzak, nola baiteko Ze pentsau agondozkula, ero? Iguskun, ez, eta oiturak alatun jakule, ez? Eta nire pasau izan jaten, azkenin, gutxe urten da, eta etxe barruan be eroso zetitzen nintzela, eta batea torri zen apur bat, kanpoko gauzak, etxetik kanpoko gauzak bierrien, etxeko barneko gauzakin, torri zen, gitarra meneukela, lehen hortik lana hori inen neukela, gitarra joten neukela, baina, manejo apurra galduta. Eta, hasi nintzen beriketan bideoak beste batzun YouTubeko kanaleak ikusten egon nintzen, gitarra zelan joten zaben, berzinuk zelan joten zaben, eta nire, gai zengo nintzen horitzeko. Ondikon pentsa bari YouTubereko horretara. Erronka moruen, ezerbetako. Baina nik hartu niretako hori da, erronka moruen, gai izango nintzen Iron Maidenen punteo bat atatia, DPA, lehen, ez dakiz zergatik, egiz izan da lehen ez geuken gaur egun da zen tresnak, hori askoz be samurra behitzeko, gaur egun da zen tresnak die asko erresten daue. Eta jo nintzen behiketan, derrepentien, eta abetik atara gure izan duten punteo eta atadot eta grauen biot. Eta zen nintzen, laguneken partekatzen, WhatsAppetik eta baina, pelma bate bihurtu binaz, eta beste modu batetik egin asko sartzen, eta baina apurra de rebote, esan dauket hemen mehatari salpi bat, eta YouTubera igo biot, partekatu ingot, eta ze pasetan anortik. Ez dauket helburu bat, zergatik itzen duzuna. Zergatik itzen duten, apurra, gordailu moru bateko funtzio bat eukiko leuke, baina gero aparte da, guretik guztia, apurretako, ze pasetan, ikoten bot, egiz esan da, zahalpen handirik ez dago, nire materializela gutxinen ez dagoki, ez dakit, ez dotelako kontroletan sare sozialak oso ondo, ez dakit, baina, hor da. Hori dauna hor almazen badakutzula, eta Jagomundeketan dana. Eta almazen horretan sartzen baldin bagare, segituan sartuko garela ikusiko daneti dauzela, baina kantautore edo bakarlarixen kantuik ez dut topako.
Ez. Osa, topoko txugu danak, gogorrak. Bai, bueno, topau lo zue. Zaretzenaz, dauke bastante gusto, bueno, zabalak. Eta, adibidez, nietako, erronka bat da, adibidez, daukele gizun Megadeth munduko matrizala, ero Rory Gallagher edo Brian Setzer munduko musikarixak, ez? Estilo bakoitzak daukon partikularitateak eta teknikak oso desberdinak dira. Orduan, kriston erronka da, ze gainea, nietako da, ez tot joko munduroke gitarristarik onena joten dauena, baina gutxinez, joteotena ondo jota egon bida, ez? Hor da, azkenean, Eta aukerak egiten duzu zeure gustotik, zan dugu? Zeure gustotik, bai. Betik gure izendoten abistizak jotia. Gozatu egiten duzu? Bai, gozatu bai. Batzutan adimen artifizialearen laguntzarekin bai, montaje batzuk itzen ditu bai, ero irudiz batzuk sartzen dutze bai, beste batzutan abistizan letrak ipintzen dutzet. Baina ez betik, da, apur bat, ni bai, horrekin itzu guztena bai, edizinun bai, disfrutatxe bai, ez? Erakutze zen apurtxo bat zeintzuk bat aukeratu edo zelan egiten dozun, izan leike azkenekoa edo gustoko dozuna? Bale, hemen daukotzuen nire kanala, eta hasieran ikusi dalozu, igo ditzudan azkenekoa, baina ez die, eta ditzudan azkenekoa ez. Dauke matriza gehiago, baina. Ados. Hemen tabalko leketzu da dibez, Hela Cortersen abesti bat, Guns N' Roses bi abesti, hemen bakarrik punteua egongo zen, hemen pasarte handi bat, adibidez Judas Priest, dauketzue, Rory Gallagher, Queen, Red Hot Chili Peppers, dauketzue Bon Jovi, Metallica. Vale, adibidez zabalak, hortxe. Bai, Brian Setzer, Ekoneko bai. Horrek eixo entrenuteko zeben. Bale, ordu matetik, gitarra edo, pluralien berbein da, gitarrak dituzu hemen. Bai. Bale. Zen dozu gitarra, eta beste tresnalen bat beharko dituzu ikusten dugu hemen, badituzula beste batzuk. Bai, dauket oso simplia, ze lehen komenta dutxutena, nina oso alperra, katzarrokin informatikoenaz, baina jotenaz simpletera. Orduan, dauketen gauza bakarra da, megoko amplifikadoria, eta amplifikadore honek daukon nietako gauza interesgarri bat da telefonoarekin kontrolabitzen dela. Eta telefono honetan, azken honek emuten duen aukeria, azkenean hemen volumenak eta presetak kontrolabaldie, hemen ikusten da daukola lainoko ikono bat. Lainoa junezkero, daz beste erabiltzaile pilo bat, honekin burrukatu... Bai, lanero burrukatu, biera alko erabiltzaileak. Eta honek bai, nire baino fina die eta trastea bitzen daue eta lortzen daue soinuak, eta adibidez, gure gozu, Panterak daukon soinua, edo ez dakitz, Brian Setzerrek daukon soinua, edo ez dakitzenik daukon soinua. Berai, igoitzen daue, partekatu itzen daue, eta ni, jago majetek, jagitek bajatu itzen dau, eta horre lortzen dau soinua. Horren, zentzu horretatik, ez daukete beste gozarik. Hemen joten da, soinua joten da, txartel honetara, hau da, 8 pistaz digital bat, eta gero soinu txartelaren funtzioa itzen dagoena bai. Hau, USB batetik, ordenagailu bat dator, eta listo. Gero nik hemen erabiltzen duten aplikazio bat, da, lehen komenta dutena, tresna, dela, hause, Transcribe, ez dut erabiltzen bestek. Ez Cubase, ez beste pelikuarik. Honek egiten dagoena da, emuten dukeria abestizak ikesteko, bajatu aldotzezu tempua, osea, denporia, abestizaren denporia, baina tonalidade aldatu barik. Honek emute duzta aukeria, ritmo motel baten abestizak ero punteoak ero gure dana zailetan juten, eta gero ja, proba kontrola etxoten nien,
aporte velozidadi igoten joan, bueno, eguneko nebera heldu arte. Eta, hau da, apur bat ensaia utzeko, eta ja, dana ondo kontrolatu dugu denien, Graba hoiten dozu. hartzen du bai, honeaz, tripoda dipintzen dut, eta Osea, zure tresna izarra telefonua da. bai, telefono da. Eta Nahikoa da. nahikoa. Gaur egun bai, eta ez da etxekisa konte komplikako narenik, ze azkenienetako helburua da punteoak ikestia. Eta ez dut nahi azkenien, horre tresna pilo bat tartien sartzia eta... Baditzugu hainbat momentu ikusteko, eta ikusiko txugu, eta gozatuko dugu. Hau reportaji hau, laster ikusiko da, Danbakast deketan den bideo podcastian. Horrek esan gure dau, Danbaka musikale jaketarekin lotuta. Eta hor, titxik gureko neuke bukaketako. Danbakan 2008an egon zinean, Izar Revolution taldeakin, okeres baldin banabil. Hori da, 20 urte. Hori da 20 urte. Beleonaldi oso bat hori da, Bai, eta, zauritzapen. Ba, izen zen, ekon eta utzi eta geroko taldeakin dineko lehoko... Gutxira. Bai, lehoko kontzertuak, eta, bueno, nahiko berriz esan, zen beste formato bat nietako, eta bai talde moduan, eta bai, Eta salako. Eta hori da, bai, ez? Eta, bueno, betek nik ez dutolako gauzak betek positiboak izaten diela, eta... Bai. Argi dauna da, etxien gustora, eta bakotxeak bere gauza minak ditxula, eta zuk hemen dituzue bi, badakigu gehiago dituzula, baina bikin nahiko sinpletasunera jo dozula esan dozu hasieratik, ze gauza simplein da, gauzak oso onak egin leikie. Bai. Eta esan dagoa, zure helburua ez da hemen, segatik ez, ogula tokatzen malema da, edapen zabale ukitxe, baina zure helburua da, zeure buruakin dakotzun erronka hori genditzia, eta ez da gutxi. Ez da gutxi. Plazerra jago, eskerrik asko. Berdin. Espaldiko partez elkartzia erren. Hori da, hemen dago txue, etxia. Zeu segi egiten eta geu fango gare, lehioan bestaldien egongo gare. Ederto. Eskerrik asko. Venga, zuri.